Ongi etorri guztio, Iratxe Sorzabalek haren kontrako torturak berretsi ditu. Sorzabalen kontrako bigarren eta azken eguna izan da epaiketaren bigarren eta azken eguna izan da gaurkoa. Bertan pairatutako torturen berri eman du beste behin ere. Fiskalak 6 urteko espetxe zigorra eskatu duarentzat Alakanteko aireportuan lehergailu bat jartzea leporatuta. Sorzabalen abokatuak salatu du auziaren oinarria torturapean egindako deklarazioak direla eta absoluzioa eskatu du. Maite Laforcade euskaltzalea zendu da, Euskal Zuzenbidearen irakasle eta ikerlaria izan zen. Laforcade astelehenean eman zuen bere azken hatsa 91 urte zituela. Hezkuntzan gaur jakinarazi duten nor izango den Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakari berria. Oier Sanjurjo Osasuna futbol taldeko jokalari ohiak Elena Zabal eta Andresenaren leku hartuko du Nafarroako ikastolen gidaritzan. Ikastolako guraso izateaz gain ikasle ohia ere bada. Protesta egin dute gaur eskola publikoetako garraioko eta patioetako langileek Bilbon Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren parean. Lab sindikatuak deituta egin dute elkarretaratzea itun kolektiboaren blokeoa salatzeko helburuz. Donostiako suhiltzaileek bizi duten lan prekarietatea salatu dute beste behin ere. Sareetan azaldu dutenez egun batzuetan 11 suhiltzaile baino ez daude 275.000 pertsonako hiria estaltzeko. Gure hizkuntzari eta justiziari helduko diogu orain. Euskal Herrian euskaraz taldeak manifestazio nazionala deitu du datorren apirilaren 6ako Baionan. Intza Gurrutxaga Euskal Herrian euskarazeko kideak mobilizazioan euskarak eremu guztietan duen justizia falta salatuko dela azpimarratu du 11 telebistako aktualitate solasaldian. Gurrutxagak azaldu bezala Euskal Herri osoan euskara ez da ofiziala eta hezkuntzan euskarak ikasteko ezintasunak daude. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Euskararen inguruko hizkuntza eskakizunek hainbat oztopo jasan dituzte azken hilabeteotan epaitegietan. Horrez gain, euskaltzaleek ere hainbat eraso jasan izan dituztela jakin izan dugu. Batzuek diote euskal hizkuntzaren aurkako oldarraldia jasotzen ari dela. Guztionen inguruan eta euskararekin zerikusia duten beste hainbat konturi buruz hitz egiteko dago gaurkoan aktualitate solasaldian gurekin Intza Gurrutxaga Euskal Herrian euskaraz taldeko kidea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon, mila esker zuei. Euskararen aurkako oldarraldia jasaten ari gara momentuotan? Bai, denbora daramatzagu esaten, ez? Euskaldunon aurkako oldarraldi bat badela, eta ikusten ari gara, aipatu duzun modura, hizkuntza eskakizunen ari da, administrazio publikoan zenbat epai datozen, zenbat atzera pauso eragin nahi dituzten batzuek, eta hori dana oldarraldiaren parte bat dela ikusten dugu, eta bestalde baita ere, egunerokoan jasaten ditugun erasoak. Bai Tolosakoa, Euskal Herrian euskarazeko bikidek orain aste batzuk Tolosan jasandakoa, baina egunerokoan euskaldunok euskaraz bizitzeko ditugun oztopoak egunerokoan topatzen ditugu, eta gero oldarraldi judizial, politiko, mediatiko horren guztiaren baitan horrek eragiten du justu bestelako diskurtso batzuk indartzea, euskaldunon aurkako diskurtso horiek indartzea, eta hor kokatzen dugu gaur egun bizi dugun egoera hau. Duela 2 aste ez dakienentzat inauteriak zirela eta Tolosako geltokian Euskal Herrian euskarazeko bikide erasotu zituzten bertako zaindari edo segurtasun zaintzaileek. Kontatu pixkat gehiago zer gertatu zen bertan zehazki? Bai, hori izan zen igandetik astelehenerako goizaldean, martxoaren 2tik 3ako goizalde horretan, eta Donostiako Euskal Herrian euskarazeko bikide joan ziren parrandatik bueltan trena hartzera, Eta hartzeko prozesu horretan omen zebiltzan atea zabaltzeko botoiari sakatzen eta etorri omen zen oso modu bortitzean segurtasun agente bat
esanez itxaroteko, urrena lehenago etortzeko, eta hori, hasieratik oso bortitz. Eta orduan gure kideetako batek esan zion lasaitzeko eta mesedez euskaraz. Eta euskaraz esan orduko, ja da piztu omentzen, segurtasun agentea, zeharo oldartuz, esanez hau Espainia da, hemen hitz egin espainieraz, eta horrelakoak esaten. Eta momentu konkretu batean, lepotik heldu eta lurrera bota zuen, eta han eduki zuen pare bat minutuz geldiarazita, etorri zen arte beste segurtasun agente bat, eta gero biek alde egin zuten, eta ertzaintza ere etorri omen zen, haiekin egon omen ziren hizketan, eta EH-ko kideen gana ez ziren gerturatu ere egin, eta horrelaxe pasa da. Tolosako udalak Renferi igorri zion mezu bat, jakinarazteko zer gertatu zen, eta horren aurrean zer erantzunkizun hartuko zituzten, edo zer erantzun emango zuten. Ez dakit haien kasuan erantzunik izan den, horrez gain behatokiak, hizkuntza eskubideen behatokiak ere helarazi zien mezu bat, eta bai erantzun zien, esanez ez zutela gertatutakoaren berri, eta aurrerantzean saiatuko direla bideratzen horrelako jarrerak eta abar, baina horrelaxe geratu da hori. EH-ko bi kideek beste neurriren bat hartzea erabaki dute, oraingoz kontua hala geldituko da, erabakirik hartu da? Bai, momentuz erabaki zena izan zen elkarretaratze bat egitea, publikoki salatzea horrelako erasoak, eta momentuz horretara mugatu da, edo hori da egingo duguna, bestelakorik ez da egingo. Hori bai, bertan parte hartu zutenek aipatu zuten badagoela haserre bat euskaltzaleen artean, azkenean horrelako erasoak ez direla eraso isolatu batzuk, egiturazko zapalkuntza baten ondorio direla, oldarraldi judizial politiko mediatiko horrek guztiak elikatzen ditu horrelako erasoak gertatzea eta gertatzen jarraitzea, eta beraz hor badagoela haserre bat eta pixka bat hori somatzen zela elkarretaratzean bertan ere bai. Oraindik eraso edo irain gisa jasotzen dituzte hainbat pertsonek euren lanpostuetan daudenean euskaraz mintzatzeko eskatzea edo aipatzea, edo zein uste duzu dela horrelako gertakizunak jasotzearen arrazoia? Bai, hor badago gorroto bat euskaldunekiko, argi eta garbi. Hori, Tolosan gertatu modura, euskaraz azaltzeko esan orduko, hor piztu zen tipoa, eta hasi zen mehatxuka eta erasotzen, ez? Hor beraz badago gorroto bat euskaldunokiko, eta aipatu dudana, beraiek badabiltza euskaldun aurka oldartuta, oldarraldi horren baitan harrotuta dabiltza, eta badirudi sentitzen direla ez dakit euskaldunak baino gehiago, eta gure eskubideak aldarrikatzeagatik eta euskeraz bizi nahi hutseagatik sentitzen direla legitimo horrelako erasoak egiteko eta horrelako irainak egiteko. Gehien bat, azken hilabeteotan, lanpostu publikoetarako hizkuntza eskakizun horiek euskarari dagokionez gehiegizkoak direla dioten epai horien inguruan. Hau da oldarraldi horren isletako bat? Bai, hala da. Eta gainera beti trampa bera egiten digute, ez? Badirudi erdara ez dela beharrezkoa, baina azten zaigu, hor erdarak Hego Euskal Herrian espainola eta Ipar Euskal Herrian frantsesa derrigorrezkoak direla, eta horren inguruan ez da deus esaten, eta beraz euskeraz ere jakitea, elebitasun hori bermatzea litzatekela, etortzen den herritar hori zerbitzu duin bat, bere ama hizkuntzan zerbitzu hori emateko eskubidea bermatzen dela. Eta argi dago hemen ere berdina, helburua dela orain arte euskaldunok aurrera pauso batzuk ematen haste garenean eta arrisku hori ikusten dutenean garaipen batzuk lortzekoa, eremuak lortzen joatekoa, badator berehalakoan oldarraldi bat, atzera pausoak eragin nahi dituenak, hizkuntza eskakizunak kendu nahi dituztenak eta horrelakoak, bai.
Eta egoera honetan, zein estrategia garatu beharko lukete erakunde publikoek erabaki hauen aurrean? Guk uste dugu erakunde publikoek ausardia erakutsi behar dutela eta erabili genuen koldarraldia hitza eta gerora uste badabila baita ere sozializatzen. Eta hori, guk eskatzen duguna ausardia, euskaldun izatearen harrotasun hori adieraztea eta euskaldunon eskubideak bermatzeko ahaleginak egitea. Eta administrazio publikoari dagokionez helegiteak etor badaitezke, etor daitezela, baina aurrez atzera pausorik egin gabe. Beraz, ausardia, ahalik eta eskakizun zorrotzerak eraman, eta ondoren erantzun oldarraldi hori baldin badator, eta aurkako erantzunak baldin badatoz, erantzungo diegu herri gisa, baina bai, hori, ausardia eskatuko nieke. Pasaden abenduaren 3an Euskararen nazioarteko egunean ekintza bat eraman zenuten aurrera, Baionako auzitegiaren sarrera, nolabait erakunde publikoen zurikeria salatzeko halako egunetan eta justizia euskararentzat leloa margotu zenuten bertako paretan. Bete zuen ekintza honek bere egitekoa? Bai, gizarte eratu da, arazo hori, eta guk uste dugu azken urteetan bai egon dela euskararen borroka bigarren nolabait lasaitu egin gara, lortu dira eskubide batzuk, eta uste zen irabazita genuela eta etorri da lasaitze bat, eta esango nuke gizartea gaur egun badagoela erosotasun momentu batean egon dela, baina orain ikusten ari garena da gauden egoera edo lortu diren eskubideak galdu ditzakegula. Eta beraz guk uste dugu horrelako ekintzak oso garrantzitsuak direla, gaur egun bizi dugun zapalkuntza hau bistaratzeko, eta esateko alde batetik, Euskararen nazioarteko egunean oso polita da Euskararen alde gaude, Euskaraz egin behar dugu horrelako hitzak esatea, baina gero garrantzitsua da hori gertatu dadin, hori gauzatu dadin, politika batzuk eramatea, eta beste alde batetik ikusten duguna da, eta pixka bat baita ere epaitegian egin izanak badu horrekin lotura, nola epaitegietatik eta datozen Euskaldunon aurkako epai horiek, eta beraz erantzule badira, kasu honetan Espainiar eta Frantziar estatuak hori dena eragiten dabiltzalako, eta nahi genuen baita ere epaitegian adierazi oldarraldi honen erantzuleak eurak ere badirela, eta pixka bat horre ere gure aldarria eraman genuen uste dugula Euskararen Errepublika hori eraiki behar dugula, Frantziar eta Espainiar konstituzioek ez digutelako utziko benetan Euskal Herria berre euskalduntzeko prozesua gauzatzen. Ekintza honen harira, atxilotu egin zintzuzten, bai Gorka Torre eta baita zuzeu ere, epaiketaren zain zaudete, apirilaren 11 atzeratu delako, zer da zehazki egotzi dizueten akusazioa eta zein puntutan dago momentu honetan afera guzti hau? Bai, hori da, egunean bertan atxilotu gintuzten eta egunean bertan eman ziguten epaiketarako eguna, eta jarri diguten akusazioa da babestutako ondare publikoaren deuseztapena. Beraz, epaituko gaituzte horregatik, eta apirilaren 11an, eta guk borrokatuko duguna da itzultzaile euskalduna jartzea. Gorka Torrek jada azken aldietan izan duen 3. epaiketa izango da, aurreko 2etan etzien itzultzaile euskaldunik jarri, beraz oraingoan ere saiakera egingo dugu itzultzaile euskalduna lortzeko, eta aukeratxo bat egon liteke, ni Euskal Autonomia Erkidegoko herritar izanik, niri uzteko. Izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoan 2 hizkuntzak gaztelania eta euskara dira ofizialak, beraz, nik 2 hizkuntzetan eduki beharko nuke eskubidea nire defentsa egiteko, eta beraz, orain gabiltza horretan, ea itzultzaile euskaldun horren eskaera egin, eta ea egunean bertan euskaraz deklaratzeko eskubidea dugun. Eta ez badugu, berriro ere, begibistan geratuko dena da, nola zapaltzen gaituzten, izan ere, komentatu digute, zerrenda ofizialetan, itzultzaileen zerrenda ofizialetan gaur-gaurkoz ez omen dago euskarazko itzultzailerik, baina epaileak omen du aukera publikoan dagoen edonork 2 hizkuntzak menderatzen baldin baditu eta zin egiten badu egia esango duela itzultzaile lanak egiteko.
Beraz, aukerak badaude, nahi badute aldigute utzi euskaraz deklaratzen, eta bueno, pixka bat hor dago borroka eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Euskaren aurkako oldarraldi guzti hau salatzeko hainbat manifestazio deitu izan dituzue eta aurrena manifestazio nazionala apirilaren 6erako deitu duzute Baionan. Mobilizazioaren inguruko datu gehiago ematerik baduzu? Bai, hori da, pixkat jarri genduen, apirilean 11an daukagu Gorka eta Biok epaiketa, eta apirilaren 6an aurreko igandez manifestazio bat. Ez da izango soilik Gorkari eta Bioi elkartasuna adierazteko, justizia euskararentzat nahi dugu aldarrikatu, eta era berean adierazi nahi duguna da, kasu honetan Gorka eta Biok epaituko gaituztela, baina jasaten dugun zapalkuntza ez dugula Gorkak eta Biok bakarrik jasaten dugula euskaldun guztiok, epaiketa batean euskaraz ez deklaratzeko eskubidea guri ukatuko zaigu momentu konkretu horretan, baina egongo dira eta egon dira beste 10 ehundaka euskaldun egoera berdinean egon direnak, epaitegietan euskaraz deklaratzeko eskubiderik gabe, eta horrez gain, justizia euskararentzat ez dagoela diogunean, ari garela Euskal Herri osoan euskara ez dela ofiziala esaten, hezkuntzan aipatu dugun ezintasunekin gabiltzala esaten, arlo eremu guztietan, eta pixka bat nahi dugu apirilaren 6koa izatea hori guztia aldarrikatzeko egun bat, eta baita ere salatzeko egunerokoan jasaten ditugun eraso guztiak, bai Tolosakoak eta bai beste edozein kontu. Orduan nahi diogun jasaten dugun zapalkuntza honi erantzun kolektibo bat eman, eta beraz apirilaren 6an Baionan 11:30 hasiko da manifestazioa Justizia Jauregitik, ekintza bera egin genuen Justizia Jauregitik bertatik, eta herriko etxean amaituko da. Bagabiltza autobusak antolatzen, batez ere hiriburuetatik, erronka edo helburua da hiriburu bakoitzetik autobus bat irtetea, eta horixe. 1984ko martxoaren 22an Espainiar poliziak 4 lagun hil zituen Pasaiako badian. Guztira 113 balazulo haien gorputzetan aurretik zein atzetik. Bada sarrasketik 41 urte betetzear diren honetan motivazio politikoko biktima gisa aitortu ditu laurak Eusko Jaurlaritzak. Larun batean 41 urte beteko dira Pasai Donioanen komando autonomo antikapitalisten laukide poliziak hil zituenetik. Pedro Mari Sarpelitxo, Rafael Dalas Txapas, Dionisio Aizpurukurro eta Jose Mari Izura pelu balaz josi zituzten gau ilun hartan. Guztire 113 balazulo. Urte guzti hauetan senide eta gertukoak gertatutakoa argitzeko eskatzen aritu dira eta 4 hamarkaden ostean iritsi da aitortza. Senideeko hartarazi dute Eusko Jaurlaritzak biktima gisa aitortu berri dituela Pasaiako sarraskian eraildako 4 lagunak. Euskal Autonomia Erkidegoan motivazio politikoko indarkeria egoeran giza eskubideen urraketa jasan dituzten biktima gisa. Senideek esan dute asteazkenean prentsaurreko bat egingo dutela aurreneko balorazioa egiteko. Dena aitortza ofiziala emateko Jaurlaritzako balorazio batzordeak prestatu duen txostenaren zenbait pasarte aurreratu dituzte. Lehenik eta behin ondorioztatu da bizitzeko eskubidea urratua izan zela. Autopsiak hortxe daude, 4 gazte zuloz josita eta frogarik ez armak erabili zituztela esateko. Kontakizun ofizialak kontraesan garbi-garbiak ditu. Lekukotzek eta zeharkabildutako datuek zalantza objektiboak eragiten dituzte. Polizia agintariek behin eta berrizuko egin diote esateari nortzuk agindu edo parte hartu zuten gertakari haietan. Etengabe ibili dira asma aseanean lortzen zuten informazioa bairandutzea, oztopatzea eta ezkutatzea. Faktore horiek denak ustezko egitateak dira, denak ere azkenean argi eta garbi norabide berean doazenak. Polizia operazio omentzena epaiketaz kanpoko exekuzio bilakatzen da. Era berean zehazten da poliziak nahita eta askoz lehenagotik planifikatutako ekintza baten ondorioz izan zirela eraiak, eta bizitzak entze hori nahita egindakoa izan zela. Txostenean postmortem ikerketa jaso da bestalde eta horren arabera kasua ez da behar bezala ikertu. Etzen aztertu gertakarien lekua gorpua altxatzea ere eskas eginda dago, etzen arropa aztertu eta etzen azterketa kriminalistikorik ez balistikorik ere egin. Ildo beretik justizia administrazioari dagokionez zehazten da etzela jarrera proaktiborik izan ikerketa judiziala bultzatzeko. Testuinguru horretan Jaurlaritzaren batzordearen ustez bizitzarako giza eskubidearen urraketa nabarmenaren balorazio espezifikoa merezi du giza eskubideen urraketa horrek, arestian aipatutako arrazoiak direla eta.
Horiela batzordeak Eusko Jaurlaritzari eta Eusko Legebiltzarrari gomendatu die Espainiako estatuko erakundei eskaera egin diezaietela Pelitxo Txapaskurro eta Pelu ere biktima gisa aitortzeko. Aztertutako egitateetan haien segurtasun kidegoek eta indarrek izandako erantzunkizuna kontuan hartuta. Senideek sarritan aldarrikatu izan dute beranduegi izan baino lehen etorri behar direla justizia eta errekonozimendua. Eraildako gazteen guraso guztiak hilik daude, eta bizi izan ziren bitartean ez zuten ez justiziarik ez errekonozimendurik ezagutu. Hain justu sarraskian hildakoen gurasoi omenaldi berezia egingo zaia aurtengo urteurrenean. Berriki ere hildakoen azken gurasoa Maria Pilar Arbelaitz hildela eta inolako justizia eta aitortza ofizialik ikusi gabe. Burlatako Gazte Asanbladako bikideek 24 ordu bete dituzte Burlatako udaletxean kateaturik. Herriko gaztetxea berehala usteko arriskuan dagoela salatzeko kateatu dira. Burlatako Gazte Asanbladako bikideek 24 ordu bete dituzte Burlatako udaletxean kateaturik. Burlatako Gazte Asanbladak horrela erabaki zuen gaztetxearen ustearen aurrean protesta egiteko. Burlatako Gazte Asanbladak eta udalak EH Bildu zurekin aldatu eta geroa bai daude agintean, denbora luzea daramate elkarrizketak izaten. Martxoaren 15erako udalak gaztetxea hutsik izatea eskatu baitzuen. Gazte Asanbladakoek diotenez, akordiorik lortu ez izanak eta eskatzen dituzten gutxienekoak kontuan hartu ez izanak egoera honetara eraman ditu. Bai, udaletxeko partidu guztiak elkartu ziren atzo udaletxean, sartu ginen haiekin hitz egiteko eta haien erantzuna izan zen udaletxetik ez zutela intentziorik bikideak askatzeko eta haiengatik gaua hor pasako zutela. Eta guk atzo ordu batetatik daramagu hemen babesa ematen, eta gaur egun osoa berdin jarraituko dugu, ekimen ezberdinak egiten. Gure aldetik urte osoan zehar akordio batera iristeko prestutasun osoa izan dugu, hasieratik hori argitaratu dugu ez. Udalaren bertsioa berriz bestelakoa da. Burlatako udalak gaztetxeko kideekin hitz egiten jarraitzeko prest dagoela adierazi du, eta berretsi du ez dagoela usteko arriskurik. Hala ere, asanbladako kideek haien eskakizunak mahaigaineratu zieten. Azken urteetan garatutako txusnagunea, bestaldetik urtean zehar aurrera ematen ditugun egitarau ezberdinak, kontuan izan da proposatutako espazioaren, espazioa ikusita egitarau horiek ezinezkoak dira horra aurrera eramatea, orduan egitarau horiek aurrera emateko berme batzuk, espazio publikoen berme batzuk, ez baimenak ematea, eta baita ere guk proposatzen diguten espazioa oso limite asko ditu, oso limitatuta dago, orduan espazio aldetik baita ere, guk orain gauden gaztetxean azkenean espazio gehiago daukagu, material asko, material hori ez dugu bakarrik guk erabiltzen, inuerriko kolektibo ezberdinak erabiltzen dute, orduan zentzu horretan baita ere espazio bat material guzti hori gordetzeko. Udalak adierazi duenez, 9 bilera egin eta hainbat aukera proposatu arren, gaztetxeko ordezkariek ez dute hitz egiten jarraitu nahi izan, eta hitzarmena sinatzeko eskatu dute. Gazte Asanbladako kideek ez zuten hitzarmena sinatu eta hortaz gaztetxea irekita dirau. Udaletxeak hori esan zigun, martxoaren 15erako gaztetxea hutsik egon barzela eta giltzak eraman, eman udaletxeari guk argi utzi dugu akordio batera iritsi arte dela, akordio hori izango zen, gure azken minimoak proposamen hori egin diegula udaletxeari hori onartu arte, guk gaztetxean jarraituko dugula eta desalojari aurre egingo diogula. Beraz, bi gazte horiek kateatuak jarraitzekotan daude. Salatu dutenez, udalak 24 orduetan ez die baliabiderik eskaini. Argi dago eguraldi, nola dagoen eguraldia, hotz asko egin du, bai goikoak sentitu dute, bai akanpalekoan geundenak baita ere ez.
saiatu gara behar zuten guztia ematen, bai udaletxearen partetik ez zaie zer eman diegu kanpoan geudenak, eta bueno, pues momentuz han segitzen dute, daramate, 3 ordu barru egin dute ja 24 ordu kateatuak udaletxean, eta pues momentuz hor aguantatzen ari dira. Herrian zehar mobilizazio eta ekintza ezberdin egin dituzte. Naiz eta argi utzi duten, ez dakitela noiz arte egongo diren, arratsaldeko 5etan egingo duten prentsaurrekora bertaratzeko deialdia zabaldu dute. Bueno, pues guk hemen jarraitzen dugu, egun osoan zehar ekimen ezberdinak egingo ditugu, hasi gara natzean eta hasi gara goizean pues, mozten udaletxearen sarbidea, orain baita ere pues, jarraitzen dugu herrian sozializatzen zein den orain egoera, eta segitzen dutela gaztetxeko bikideak kateatuak, baita ere pues, ekimen ezberdinak egingo dira egunean zehar, eta arratsaldeko 5etan agerraldi bat egingo dugu honen inguruan berri gehiago emateko. Beraz, urte hauetan egindako lana ez dutela alde batera utziko azpimarratu dute. Hortaz, argi utzi dute borrokan jarraituko dutela gaztetxea aurrera egin dezan. Aske antolakundeak auzitara joko du 153.600 euroko isunen aurka jarritako helegiteak ukatu ostean, salatu dute Mozal legeak militantzia politikoa ezeztatzen duela eta poliziari inpunitate oso zaritzea baimentzen diola. 2023an Euskal preso politikoi elkartasuna adierazteko Zabaiako espetxera egindako martxan, Ertzaintzak Mozal legea aplikatuta 128 kideri 1.200 euroko isunak jarri zizkien. Orain 6 hilabete beranduago, aske antolakundeak salatu du isun hoien aurka jarritako helegiteak ukatu dizkietela. Desordena publikoa, erresistentzia eta desobedentzia egotzi die Ertzaintzak, eta guztira 153.600 euroko zigor ekonomikoa eskatzen die. Helegiteak atzera botatzea ez ditu aske antolakundeko kideak harritu, izan ere helegitea onartzea edo ezeztatzearen erabakia beste ertzain bati dagokio. Hortaz, euren aburuz nola espero daiteke bertaratu zirenen kontrako mehatxuak, jipoiak eta ukituak egin zituen gorputz polizialaren partetik isuna atzera botatzea. Adierazi dutenaren arabera, martxan parte hartu zuten pertsonek jazarpena jasan zuten Ertzaintzaren aldetik. Lehendabizi martxa geldiarazten saiatu zen, eta ondoren ezarritako kontrol batean 100 pertsona baino gehiago identifikatu zituen. Antolakundeak gaineratu du kontrol horretan indar errepresiboek modu bortitzean jardun zutela, hain zuzen manifestari batzuk heriotzez mehatxatuz eta beste batzuk jipoituz. Askek azaldu du isunak ez direla gertakari isolatua, hain zuzen adierazi du mugimendu iraultzaileak asumitu ezin dezakeen zigor ekonomikoen bitartez gaitasun politikoa indargabetzea eta etorkizuneko praktika politikoa baldintzatzea dela xedea. Gehitu du Mozal legeak poliziari inpunitate oso zaritzea baimentzen diola, eta horri esker nahi duena asmatu eta bere neurrira egindako isunak jartzeko ahalmena duela. Honen guztiaren aurrean iragarri dute auzitara joko dutela eta isunen aurkako errekurtsoa jarri. Era berean adierazi dute Euskal preso politikoekiko elkartasuna adierazpena delitu bilakatu nahi dutela eta potentzialki gatazkatsuak zaizkien borroka guztiak kriminalizatzen ari direla. Aske antolakundeak kolpe errepresibo honen aurrean elkartasuna Euskal Herriko txoko guztietara zabaltzeko deia luzatu du. Bide horretan, urriaren 5ean antolatutako elkartasun egunean parte hartzera deitu ditu herritarrak. Amaierara iritsi gara, badakizu euskarazko berri gehiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskuxatu gure sare sozialak. Orain Izaro eta Olaia Inzia arte kaleratu berri duten saldu genizuen abestiarekin agurtuko gara. Ongi izan. Berandutu zaigu gureak egin du zordua, busa galdu dugu dirurik ez dugu ezagezurra, ta zerua dago iluna baino hundik usten da, hau ez zego
zerrendan. Aukeratu banu xuria izango zen ezaldia. Etorri nirekin ezaite xoratuen emaitia. Ta burua dago iluna baina ondo ikusten da. Hau bai zegoen gaur egin nahi genuenaren zerrendan. Ta hemen goaz, ta hemen gurekin eutsi gaituen lurre. Ta ohartu gara hau zela zain geunden bizitzaren gailurra. Zederra den bizirik egotea den erregoa. Da zurekin egiten badut nire bidea. Zaldiak ditugula jakinez, saldu genizun potxoka hori.